Hola zuek, zer moduz? Bueno, noia bidaje guztia esaten idetela charm bat dagoen mobilan edo poltzan edo motxilan eskegitzen dien olako muñekito batzuk, ez? Eta ez dut gustatzen jaten bat, baina joan nire leku super favorito batera diela Tigerrak. Eta Iruñek aukeratu dut niretzat bat, eta nik aukeratu dut beretzat beste bat. Nik aukeratu dutena, bueno, nire eman olakua, eta Iruñek aukeratu dut hau niretzat, eta hemen dauzkagu zeintzuk alientok hau. Hau dago superparazo dut moda, baina bueno. Niri berdin jat zein menos hau. Hori jatazko guztau. Zein? Que nervios, etortzen da. Ah, behitu zelako politxa datorren. Ikusi que morada! Super politxa da morea, me encanta. Eta hemen etortzen dira perlatxuak eta... Ui, eta sokia, itxeko zure katxarro ikusi hau bai, que bonito. Montau dut, bueno, hau da, soborran dago, eta moztu emiz ez daukago gura izarik. Eta geratzen da holan, ikusi. Hau da txiki behi eta hemen pultzeria moduan. Eta hau ja jartzen duzu poltzan, eta geratzen jatzu, super cute.